Poltson batzutan eramaten duten beste zerbait, die prismatiko hauek. Kaixo, ni Eider naiz, eta gaur erakutsiko dizuet, nire poltson ze gauza damazkiten. Baina esango dizuet hasieratik, ez espero ez ernigandikola bereztie. Lehengo gauza, mobil bat, beste gabe, nik uste mundu guztik eramaten dola. Fondo pantailan dauket nire txakurrekin argazkie, orain dela gutxi hiltzala, 16 urtekin, eta bueno, hemen dauket beti gogoraratzeko. Poltson gehienetan eramaten dutena, da txokolate tableta bat, ikusiko zuenez, hau ja hasita dago. Zin izan dute bitau zatitxo batzuk jatea. Eta, bueno, beste gabe oso gozozalea naiz, nahiago dut gozoa gaztie baino, eta beti behar dut txokolate pixkat, osea, egunero jamarroket txokolate pixkat. Ez dauketola marka preferentzi berezirik. Hau da Nestlé, baina Lindt baita asko gustatzen zait, esan behar dut. Gero hemen daukeu nire kartera, handi xamarra da, baina egia esan eskertzen eta handia izatea, ze lehen neuken txiki bat, eta beti horri biltzen nintzen diru ez nekila ondo nun sartu, txartelak eta abar, ordu guain dauketa handi bat, dauzkela bi konpartimentu desberdin, eta barruti pixkaztikin abia, zarra dolako, baina bueno. Azken aldi nene saiatzen dirue eramaten, baina askotan aztuiten zait dirue ateratzea eta beti txartelakin iken dut. Hoi bai, txartela ez dauket mobilen, oendik ez nahi zorrea pasa eta pixkat nire gauzatxo azket horrekin, orduan txartela nahiagoet eskun. Urrengo gauza hemen dauzketenak, die bi polaroid. Bat da, elkarrekin gaudenean, atera nun bakarkako lehenengo abestie grabatu genunekoa, eta asko gustatzen zait, ze, bueno, bideoklipeko setapa eta oso politxezan, eta ez dakit gustatzen zait nirekin eramatea. Eta bestean, nire aizpak etxen atera ziten polaroid bat, naiz ni pijamakin, pianon eseita eta ordenagailukin abesti bat produzitzen, eta grazia handi egitei daita argazkionek eta beti eramaten ditut nirekin poltson, ze gustatzen zait poltsoa irekitza eta ikusten dutenen grazia egitei date. Orrazi bat eta hilako goma bat, ze nire hiekin dauzket oso esaten dena amor-odio, eta orduan beti hauket orrazi bat, behar detenetan edo pixkatola inseguridadea edo sartzen zaiteren, ia horrazteko eta ikusteko ondo dauketela ia. Bueno, gero hemen dauket hau, esango zela, zer da hau? Bueno, hauek dien ere aurikularrak, hemen barrun, eta, bueno, asko maite deten pertsona batek oparitu ziten kajita aurikularrakin. Hau da Snorlax, Pokemona, eta, bueno, nahi asko gustatzen zait loitea, asko gustatzen zait goizetan, goiz esnatzea eta gauza horiek, eta Snorlaxek egiten du, lo asko eta jan baita ere asko. Orduan, nahiko representatiboa da eta hau oparitu ziten. Nire aurikularra beti dauzket gaina oso ondo entzuten da hauetatik, musika entzuteko orokorren, edo masterra edo mezkla bat bialtzen baiate estudiotik, beti jartzen ditut eta konzentratzen naiz, hori. Ikustet hau eta ez konzentratzen eta gero jartzeten abestia konzentratu egiten. Orduan hori, aurikularrak. Dauketen beste gauza da, makillajea, beti suelte eramaten dut, ez dut nezeserrik eramaten. Beti eramaten dut eyelinerra, ze normale makillatzen naizenetan, ondo makillatzen naizenetan, eta inporta zaitenen makillatuta noan edo ez. Beti eyelinerra egiten dut. Nik iten dio nire buru, eta esan ja trukoa hartuta dauket, orduan nahiko azkar egiten dut. Baina, bueno, bazpare retokatzeko eta beti eyelinerra eramaten dut. Eta gero, Espainietako hau, nahiko natural gehitzen dela, nire ezpa gomendatu ziten, eta bueno, nire kuadria guztik erosten bukatu genuen, eta dano daukau Espainietako berdine, da arroistono bat, baina zure Espainietan nahiko ondo moldatzen da orduan, ez du ematen kriston pintauta zaztela, eta nahiko natural gehitzen da, eta orduan beti bi hauek eramate ditut bai edo bai, poltson. Hemen dauketen beste gauza bat, beti eramaten dutena poltson, da bi infusio poltsa, da de tomillo. Euskeraz ez dakit nola esatean, tomillo? Bueno, tomillo, barkatu. Bai, tomillo. Beti eramaten dut poltsan, ze nire kantoko irakasleek beti esan izan dit oso onak diela ez tarriela saitzeko eta abesteko eta hori gana, beti ondo etortzen da. Eta orduan bazpare beti eramaten dut poltsan, ez dakit, zerre kontzertu bali mauket edo itzemarra bali mauket nunbaiten edo danarakoa, bazpare ez tarri beti ondo ukitzeko. Poltson batzutan eramaten duten beste zerbait, die prismatiko hauek, ze, bueno, batez ere, mendia juten naizenen edo paseatzea juten naizenen,
nire aita asko ibiltzen da mendin, eta asko daki txoriri buruz, eta, orokorren faunai buruz, eta nire inguruko beste pertsona batzuk ere bai. Orduan, gustatzen zait prismatikokin jutea, txori desberdinek identifikatzen ikasteko, eta pixka bat, gauza gehiago ikasteko, ez? Nik dakit bereizten oain arte, txantxangorri, eta poko mas. Orduan, prismatiko hauekin nola behiratzen detenen, esate gate, dauke paparra, fijatu, dauke paparra gorrie, o dauke paparra txuri eta da, ez dakiz txori. Eta, beste gabe, txorik identifikatzeko, prismatiko hauek. Eta nire poltson dauketen azkeneko gauza, gaina azkeneko adizioa, da diadema hau, katun belarri hauekin, guain dela gutxi aukiet ezkontza bat, azkeneko asteburun, zehazki, eta ondorengo festan, diademak emanten zituzten, eta honik hartu nituen katu diadema hauek, eta argia egiten du baita. Jarri gizu argia hola, edo mantxogo egiteko edo, eta poltson dozketu haindik, pixka desastrea naiz, eta gauza botatzea kosta egiten zait, eta orduan, mentxe daude nire katun belarri hauek. Hau izan da dena, ikusi dezuen ere poltso arrun ze gauza mazkiten, eta beste gabe, jakin ere abesti berria ez espero ezer nigandik ja entzungai dagoela plataforma guztitan, eta bideoklipa YouTubeen dezuela, eta beste gabe, ea laizter ikuste gehan. Ez espero ezer nigandik.